Lehenengoz eta behin, hemen hasiko gara Igor Kaltzadarekin. Igor Kaltzada, EMUko proiektu zuzendaria daukagu, eta batera Associate Researcher Nevadako Unibertsitatean, REN. Soziologoa da bera, eta Euskara 2.0 hiritartasuna hitzaldia emango dugu. Eskerrik asko ikusten zaituzten borroso, baina hola ikusten ditut buru batzuk. Lehenik eta behin eskerrak eman antolatzaileei, eta antolatzaileei esaten dudanean esaten dut Mikel, esaten dut Pedro eta esaten dut Edurne. Zeren espero dena ondo jutea, zeren ikusiko bazen dute horren atzean dagoen guztia, agian hori izango litzateke making of bat egiteko, pelikula bat egiteko aitzakien, ez? Eta ere eskerrak eman, zeren sorpresan izan ditut, eduki ditut, azkeneko hilabete tardi honetan, jakin gabe nondikan hitz egingo nuen, ez? Eta oin esango ez? Eta horretarako, ez dakit, posible izangoan, baina esango nunagoen momentu honetan, ez? Eta nik uste hitzaldiaren nondik erakoa, ikusten duzu Estatu Batuetako mapa, diargi dago Estatu Batuetan agola, baina iruditzen zait euskararen inguruan egon, eta hemengo puntuan egotea ezinbesteko azala, ez? Alegia, nonago, Boise, Idaho nago, ez? Gure hartzaileak etorri ziren leku horretan, ez? Duela atzo bertan Seattleen egon, eta oso esnoba iruditzen zitzaidan euskara 2.0 Seattleetik hitz egitea, ez? Orduan sorpresaia ezbelatu dago. Eskerrak eman behar diet hemengo hoteleko jabeei amona euskalduna zeukaten. Eta benetan oso modern hotel deitzen da hotel batetik ari natzaizue, nolako pantaila eta zea guztiak. Nik pixkat egingo duana, urduri nago, ez nabaritzen da, baina urduri nago ez neregatibo ezik eta ikusiko bazen dute grabatzen ari momentu honetan, pantaila batetik ez, baina iruditzen zaitola dela pixka bat koherentea izatea esaten denarekin, ez? Ez da gertatzen normalean. Orduan erronka bat niretzako ere oso handia, eta 600 mila egitea hemen egoteko pixka bat sortzen ditulako olako zara logela baten gau konektatu, ez Euskal Herriarekin, ez? Pixka bat emozionatzen dagoena aien hori izango, ez? Beste. Nik pixka plantatzeko daukagana, gaiak sartzeko hemen zinta amerikana honekin egindako do-it-yourself arbela batean egin duan 9 puntu, ez? 9, normalen eri asko dekalogoa gustatzen zaizkit, baina 9 egin ditut eta 9 etera zaizkit, ez daukar besterik. 10 segurezki hor zuetzako egongo da, etxeko lan, ez? Baina pixka bat planteatu duan ponentziala izan da 3 puntu diagnosian eta 6 puntu interbentzioan, Saregia nola ikusten duanik gaia, ez? Eta planteatzen hasiko nintzateke non nago galderarekin, Sarean olasen izaten non nagoen, momentu honetan zendet Boise nagola, Idahotik ari natzaizue, eta zergatik agian, niakordatzen naiz, egintziala jardunaldi batzuk duela 10 urte izango dira igual, Euskaren hizkuntzaren unibertsoaren inguruan, ez? Eta, ikuste pasatu barko ginetekela agian Google hizkuntzara, ez? Horregatik esaten dut non nagoen ez da egin garrantzitsua, ez? Ez litzatekela egin garrantzitsua izango Boise baten egon da. Boisen zaurkitu den dira, Euskal Etxe bat, taberna bat, eta zer? Eta zer? Euskara maleta bat berko litzateke izan. Niretzako hori da garrantzitsua. Maleta bat. Norberaren nintzako maleta bat. Nire maletan euskara dago. Euskara dara matez. Alegia, pixka bat agian nito horiek hautsi beharren daude, uste dut. Nekatu provokatzaile egia izateagatik, baina iruditzen zait irreverentzia batzutan gazetarik onena da, egia esateko. Horregatik aipatzen nahi zuen Boisetik, hau idatzen honean pentsatzen Boisea iritsiko litzela eta iritsi naiz, baina erdibidean egitea ere gauza bera litzateke. Euskaldun asko daude, Boisin ez daudenak ere, Seattleen euskaldunak ere daude, Portland ere badaude, San Francisco ere badaude, eta bat ez. Alegia,
Nik iritsi nahi duan gaira azkenean dela mundu global honetan aurkitu ditzazkegula zaborrontzi horretan aurkitu nituen garbage only hori edo solo basura espainolez edo txino, Nien ere buruari galdetzen nion nik hemen, euskerak? Zer daukagu euskera? Ze leku daukagu? Lekua daukagu? Nik bidatukin gelditzen naiz, gaur ez dakit transparentziaren gaia nola dara mazuen hor. Baina niretzako garrantzitsua da 0,8 milioi hiztun gerala munduan euskeraz, 0,8. Bakarrik, edo asko, beste batzuntzako. Txino mandalinarekin kontuan eukita, 1.120 milioi hiztun direnak, gurea, ez zertan geratzen, Orduan nik galdetzen dira ere buruari eta proposatzen dizue galdetzea, Euskerak badut lekurik, eta aurkitzen dut txosten honetan Eusko Ikaskuntzako Identidad y Culturas Básicas y Convenientes del siglo XXI holako potentea, simplea baina potentea niretzako, Carderas daukanik testua, esaten du, es llamativo la forma en que el movimiento pro euskera en general, la comunidad del euskera se ha incorporado a algunos campos de las TICs, Eta niretzako, egiten duen galdera oso garrantzitsua da, oso simplea baina garrantzitsua, Será una apuesta de todo o nada, Alegira, agian hor sekulako gunea daukagu benetan gure presentzia munduan ere planteatzeko, Agian gutxi ere esten dugun hori, baina nik uste garrantzitsua dela, Eta bigarren datu bat, blogak euskeraz, adibidez, Munduan zenbat blog daude teknokratik emandako datuak. 112,8 milioi blog mundu mailan, Euskeraz 7.523. Bada zerbait, nik uste dut. Alegia, agian kontuan hartuko banako munduko populazioaren datua, euskaldunak ez gara ez. Baina agian nik uste eta aprobetxatu behar duguna da munduan konektibidade horretan lehenengoak izatea, edo lehenengoetarikoak izatea gure hizkuntza garatzeko, eta ezagutarazteko, presentzia horitzeko. Nijoa datu batera hor agertzen da, niri inportatzen dena hizkuntzak interneten zeintzuk dira, noski ingelesa da lehenengo hizkuntza, baina badago beste hizkuntza bien datua uneko goita honaik, ez gu horra, ez magera gu, baina zerbait izango, ez gutxi, baina zerbait, Alegia, niretzako ekuazioa izango litzateke euskera bepuntuzuak 0 aro horretara sartzea, nik uste hori garrantzitsua dago, Eta aipatzen duen hizkuntza unibertsoaren gure, erreberentzia baino gure txilgorrari begiratzen egote horretatik, agian Google hizkuntza bat bihurtu behar dugula gure euskera, Eta hori nola, bi modu daude, argitagarri, Sarean gure presentzia aktibatuz, kanpora begira, blog gehiago, presentzia gehiago euskeran, nik uste datua ez da txarra, 7.500 blog euskeraz izatea, ez da txarra, beste hizkuntzauten konberatzen egonez eta ondo gaude posizionatuak, horri gutxi bat egonien, Eta bigarrena barrura begira, hau ez da bakarrik nazioarteko, Boise edo Seattle edo nik hitz egiten duen hau, eta barrura begira gure herriaren egiturak eta horretan ere uste garrantzitsua litzateke. Hizkuntza bizia egunero egiteko eta gizabanako eta komunidadeekin lotuta egoteko. Guan pixka bat litzateke lehenbiziko puntua. Nola, unibertsotik nik uste unibertsoa digitala bihurtu zegoela, ziberespaziorik bihurtu zegoela, eta hor segurako lekua dago.